Bueno, ba, eskerrik asko, etorri zareten guztioi. Jakingo duzuenez, atzo Arartekoak kukutzaren ustuketak eta ondorengo eraizpenak Errekalda auzoan sortu zuen egoeraren inguruko txostena kaleratu du. Txostenari dagokionez, guk hiru elementu azpimarratu nahiko genituzke. Lehendabizikoa, Arartekoak ertzaintzaren ekimena bidegabea eta neurrigabea dela ondorioztatu du. Jaso zituen salaketa ugariak, arrazoituak eta justifikatuak direla dio baita ere bere txostenean. Bigarren elementua, dauden bideograbaketek argi baieztatzen dutela gomazko piloten jaurtiketa modu zuzenean pertsonen kontra egin zela eta distantzia txikian. Eta hirugarren elementua, Errekaldera urreratu ginen bilduko zinegotzi eta langileen aurkako tratua bidegabea eta desegokia izan zela. Hori da Arartekoak bere txostenean aipatzen duena eta guk bereziki nabarmendu nahi genuena. Honek guztia, bertan egon ginen pertsonok ikusitakoa egiaztatzen du goitik bera. Bertsio ofizial eta polizialek defendatutakoaren aurka doa erabat. Hala nola, udalaren bozeramaile batzordeak egin zuen irakurketarekin. Bilduk bozeramaile batzorde horretan bere aurkako jarrera erakutsi zuen. Bere ustez, gure ustez, ezin izan baigenuen ertzaintzaren bortizkeria salatzen ez zuen irakurketa partzial baten aldeko bozka eman. Hori da irailean gertatu zena. Arartekoaren informeak gure ustez arrazoia ematen digu zentzu horretan. Bere garaian izen abizedun arduradun politikoen dimisioa eskatu genuen, Azkuna eta Ares. Eta iruditzen zaigu pertsona hauen ardurare txostenean isladatzen dela. Errekalden gertatutakoa justifikatu gabeko bortizkeria izan zen, neurri gabekeria bat eta gertaera oso larria. Eta hau gutxi izan balitz, bortizkeria hau Azkuna, PNV, PP eta PSOE aldetik txalotua izan zen irailean. Errekaldeko gertakariak arbuiatzera atera ziren bezain azkar, bertan egon ez ziren eta orain inongo zilegitasunik gabe geratu den txosten batean oinarrituak, orain ere berdin egin dezatela exigitzen diogu eta esandakoa zuzendu dezatela. Modu berean, gertakari hauek errepika ez daitezen jarrera proaktiboa hartu dezatela eskatzen diegu. Eta zoritzarrez, Errekaldeko gertakari horiek ez ziren isolatutakoak izan. Ertzaintzaren jokabide hau etengabekoa izan da Bilbon azkeneko urteotan, eta apirila jokabide beretsu bat ikusian izan genuen Indautxun, non Iñigo Cabacasen heriotza izan zuen ondoriotzat. Alabearrezko amaiera hau, Iñigo Cabacasen heriotza, Errekalden ere gerta izan zitekeena eta horrela izan ez bazen patuari soilik egotzi dakiokena. Guk bere garaian argi ikusi genuen. Baina azken gertakarien ostean Aresen dimisioan berresten gara. Ez bai gara gertakari isolatu batzui buruz hitz egiten ari soilik, baizik eta erabat jakituna den politika baten inguruan. Gure hirian ondorio larriak izan dituena gainera. Oraingoan ere, irailean argi geneukan moduan, oraingoan ere, apirileko gertakarien inguruan argi daukagu. Udalak ez du modu zuzenean jardun Iñigo Cabacasen heriotzaren ostean. Eta horregaitik gaia datorren asteko ostegunean burutuko den udalbatzara eramango dugu.